nire senarra, gaztea zara, niretzako ez da kalte. Eskerrik asko, Alba Laztana, nik beste zaitu inor maite. Nik diru asko, dokat patrikan, ta enbidia didate. Zulasai egon, ez naiz joango, zure ondotik aparte. Oso serio beti bezala, joaten naiz epaitzera, joaten diren gizon andrei, bai edo ez esatera. Beti serio nago, nire ustetan hobeda, eta beldurrik ez baduzue, etorri nire aurrera. Beti serio nago, nire ustetan hobeda, eta beldurrik ez baduzue, etorri nire aurrera. Argiñano da nere abizena, eta Carlos da nere izena. Txiste polita kontatzen ditut, badudalako nik almena. Eta berezko gaitasun badu sukaldatzeko sormena. Eta sukalde bikaina dauka, sukaldatzen naiz nionena. Orain joan baino lehen txisteat kontatuko dut. Emakumeak taxi batera joaten da eta esaten dio taxilariari. Zenbat balio du aeroporturako bidaia eta esaten dio 50 euro. Eta nire senarrarekin joaten banaiz 50 euro. Eta esaten dio emakumea gizonari, ikusten nola zuzun ezer balio. Mauricio! Ni beti danik ezaguna naiz, zetegezin kontutitza. Igande gauez egoten gara, kontatzen nire bizitza. Jonathan beti bihurri gabi, aizen mutiko bortitza. Baina ala ere zoriontsu naiz, ze beti barrez gabiltza. Valentino Rossi naiz ni eta pilotorik azkarrena, motor mundua kontrol